azaldu nahi dio, Joselari nola egin behar du epaile bezala. Eta orduan, probatu behar da zerakin berari erduak usteko. Puntuz punto, klar. Estáis de foto, ¿eh? Claro. Pero se Lehenengo bikotea izango da, Aizea Larrañaga Etxarte, eta Lorea Zunzunegi Adurriaga. Bigarren sailen arituko dira, Aner Zunzunegi Adurriaga, Tamari Olazar Arantzabal. Hirugarren sailen arituko dira, Claudia Peius Leal eta Irati Tometena. Laugarren sailen, Sare Iriondo Sánchez eta Xuban García Arias. Eta bosgarren sailen, Zore Goikoetxea Izurrieta, honek bere aizpari atera behar zuen ingekin, min hartuta dago, eta orduan Lorea egingo du suplente lanak berriro. Así que, txalo bero bat, segalariari, zure guztiari, eskerrik asko Josean, zure gorengo alaian dati. Guain agurra ingoue, herriko hiru dantzari txiki. Asti, prest, motz! Lorea bukatzen dune, bere maila, ziztua joko da. Haundi gabe, Lorea, haundi gabe. Eta Aizea hasiko da, berrengo mailan. Tamaineko. Epailen momentun erabakiko du, esango du, ondo da hona bakiko edo ez. Lasen, Lorea. Iak pasatzen dugu bukaera. Ematen bukaeran biak ezakegula. Bukatzen duenean, azkeneko garbiketa biak batera. Azkarrago egiteko. Venga, Carlos Pixka, venga, ánimo.
Hirurogeita hamar urte garratu dira, eta lan pixkat da. Eduka handiako betroz. Lehen esan deuna, gaur bikote batzu dira, gero abuztun aldatuko dira bikote, Osan da izan. eta irailen ere, Kontuz. baina puntuazio bakoitzak Etan da, puntuazio gasa. hiri irabazik dugu. Haizea aldatu zega. Harrika zara. Arrasa bai. Aquí. Harri atzen do. Aquí dorea. Lorea bukatzen dira. Lore izateko, bukaeran ja, venga. Venga, beste irukote. Hemen luzatu. Oida, ja moztu du. A ver, txukune. Bi aldiz jokoneko. Bukaeran, bi aldiz joko. Ba, zuik esan ara, ¿cómo vamos a hacer? Bi aldiz joate. Zaguba. Fresko, no me sale. Hemen dizka. Asti, prest, motz! Zondo, negazida, txukun, motore. Konturrungon. Ba, oso ondo. Apa bikote. Venga, arrotea dakene gaztea. Horrazko, Jo, Mari bukauta konpera etorri Marika, narkotzea, Bai, zuzegi. Hauxe da gertutzen. Marikolta beran egero. Mari bukautakon. Lasai hartu Lasai. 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 Bitxamarra dago. Lasai. Lehen hori tokatu zaio. Ezartu maila ina hundia, bezala ezartu maila Ondo bukatuko. Txikitu Baina maila. oso ondo. Lasai. Lasai. Hartu Ondo lasai. izata. Garbazu sega esan, Aner? Oso normal. Bai, gazkatuko oso batzuk ero, Azkeneko zerrinda. Mari, oso ondo izan. Zantako da, bukatzeko anerre. Belarrantu dago bai. Emateko belarra dago. Mari daukazu. Mari, hemen hemen azpitzuko Eta hemen atzen. Hala. Justua joio, eskeniko... Venga, azkeneko txukun. Venga, Aner. Venga, oso ondo, Aner. Bukatzen, bigarren bikotek. Venga. Lasai. Ez dago biatu. Aia? Vale, oso ondo. Bertore. Asti, prest, motz! Venga, bikote. Venga.
Mezua zegoen, baina zegoen. Venga, irati, eutxi hor. Belar altua dago, eta maila oso altuak hartzen bazue, nire pilatzen zaizue belar. Ez duzu ikusten. Venga, Klau. Hola, maila motxakin. Venga, Klau, oso ondo. Haupa irati. Venga, irati. Erak eizea. Oso ondo repasauta. Eta bat besteia, Gora, eta goia. Oso ongi, besteak. oso ondo aitzea. Bai, oso ondo aitzea. Uste. Bai, baina zengo dira. Oso txukun, lasai. Laugarren saie. Oso ondo txuku. Hola, regulatasuna. Aquí. Zarapatik gara. Oso ondo. Bikainka. Gora. Hortxe, Asai. Zuzatu bera irati. Haupa gazte. Venga. Piztuak piztuka. Venga. Mira, otro por ahí. Akatu zon. Gora. Hortxe. Oye. Ja. Zeratuta marru gaitu da. Está seguro. Ya está todo. Besterik kolpe. Beste bat. Gora. Batzen, oso ondo. Txalo bero bat. Dejon deizela neska. Bueno, laugarren saien. Asti, pres, mot. Venga, xare. Haupa. Venga. Txukun. Zaten lan bezala, gorputzetan, adinen, diferentzia hau, batzuk indar gehiago, gutxitxo. Venga, animo. ezatu maila handia ingatzen. Eso un poquito. Luego ya le diré. Oso ondo aitzea. Indarra. Zaten dena, batzute, aiarren bitxamarra da eta... Oso ondo xare. Mantendu ya bokatatu. Claro, hau bin arte dutera. Hemen beran. Da titularra, baina nina pita dauten neska eta... Azupente bezala nahi hariko. Bukautakon beran beste golpe bat. Bi golpe, Hora esango izan. Maila hau eta beste bat gehiatzen zaizue, bale? Neurtu indarrak. Se lo ha pasado por él. Era podido con él y se lo ha pasado por él. Venga, xare. Zuban eta azkenengo urte hortan indar pizka hartu dut. Venga, Xuban, animo. Bera. Bera. Beste bat. Oso ongi.
Luzatu beraka ere, no, ondo aitea. Oso ondo, guain bai. Xare bere maila bukatzen. Xuban, horri moztu. Zala, txurre, Zuban, azai. Saura mozkarra, Izkina osoa da. Pasatzeko eakian, Xuban. Xuban, hemen bukatzezunean hemen kolpe bat. Hora, etorri gartzea, Zuban, Hau bukatu behar dezu ondo, Gora, ez. Hor gazten, oirena mozteko daukezu. Hor ranketan. Hemen, Xuban. Pailek, ikuskirina. Vale, listo. Oso ondo. Dani arra. Bueno. Vale, asti, pres, motz. Apa, venga. Azkenengo txanda izango deu. Eta gero taldeko gaztetxok. Laia, Ani, urkore ateatzeko azan, baina lesionatu entzaigu gaur futbolen ba. Oso txikia zu, oso txikia. Ondigi ezartu. Taldeko gazten hau Aida, dotore, esaten duna, urtetan diferentzia dago eta pare bat hilabeten ez da ikusegan, pixkat beste esaten duna gazte hauek gauza asko dauzkie. Eskolatik aparte eta baino ikusten da ez zaiola zer maztu. Dotore maila. Aurregi ez, lekia. Hola, motz-motzak hartu. Motz-motzak, itxera. Maila txiki hartuz, dotore. Katarra da kasita. Joder, naia. Kriston indar hartu, ne? Funtzionatuta zen zaio traien emango. Bikote batzuk izan dira eta gero abuztun bikoteen aldaketa izango da eta bai San Migueletan 3. saion. Denak bikote aldaketa izango dira eta bueno, bakoitza bere puntuazio edukiko eta esperimentua nola behatzen den. Beste bat? Bai, dakit. Venga, naia. Hola. Ahora ondo izatea maitea. Makotu pixka. Hola. Naia pres. Azteko errelegoa. Venga, Joseba. Apa naia. Beha naia, aukatuta. Zeharka, naia. Apa naia. Aupa naia, venga. Bukatzen, nire zaila. Kalo ero bat. Lan horren, oso ona. Bueno, chiquitas. Venga. Venga. Hauke, dantzan ibiltzei, alurren da, hau da, dantza bezala da. Mira. Naia, aurra dutxe gutxi. Oia, txikuna dutxe, Aupa laia. aurra dutxe gutxi, naia. Oso ondo izan, naia. Goiti ondo sartu, goiti ondo. Eskuiti ondo sartu. Hora ez da, naia, ez da, naia. Aquí, naia.
Zela. Ja, olartuta, zer mogutik, Lasai da, ja. Hace pazientzia. Hau Buruzixo da hemen bera, Piskatatzetik Imanol Urko ikusteko kanpoko jendea hori da. Oso ondo da, ja. Oso ondo. Bestetik iki. Laia bukatzen. Dotore, oso ondo Laia, oso ondo. Bueno, taldeko gaztenak. Ani prest. Asti, prest, motz. Venga, Ani. Venga. Oso ondo. Dotore. Oso ondo da, ja. Dotore, dantzan bezala. Hau da segamikea. Ojo, liren jarri. Sega zuzen. Oso ondo izan. Niko Josafer baina. Niko Josafer baina. Eskuitatik esatu. Oso ondo Ani. Oso Oso ondo. bukaerako luzea dakatu, Ani? Oso ondo. Ezin egotu, Ani. Berdin, bai baina egotu ez. Argolan beste bat? Oso ondo Ani. Txalo gero. Oso ondo. Bueno, Izar. Hau izango dugu taldeko txikina. Bai. Oso ondo. Asti, pres, motz. Haupa Izar, lasai. Hau, hasi berri ere eta poliki-poliki. Hau da dutxu, Oso ondo. oso ondo izaz. Hoi da, txikene baitzea, Botzore. Eba fuerte, ja! Oso ondo eskasa egin atxei, Botzore itziata. Hola xei. Garbi ari txiku. Bueno. Maiko epailek eman dizkit. Denborak. Esan beharra dago nahiko justu izan dela. Venga, Izar. Apa, Izar. Venga. Ani. Lizar. Venga, Izar. Oso ondo. Ez animatzen ikiz. Venga. Beste bukatuko.